Hanek 22 urte ditu, eta martxoan turismo agentzia bat ireki zuen Beasainen. Hasi ondo hasi zen, bidaia mordo bat saldu zituen, baina martxoaren bigarren erdialdean etorri zen COVID-a, eta bertan bera utzi behar izan ziren, aurretik eskatuta zeuden bidaia pila bat. Eta baita bere ametsak eta bere ilusioak ere bertan bera geratu ziren azkenean itxi ere egin behar izan du agentzia hori. Zer gertatuko den orain bera kontatuko digu. Gurean da, Ane Zurutuza. Kaixo, Ane. Arratsaldeon. Kaixo, ongi etorri. Beno, Ane, haze hasiera, ez da? Piskatzaile bai. Horri esaten zaio hasi eta lehenbizikoan paretaren kontra hartzea bezala, ez da? Bai, más o menos, bai. Bueno, hala ere, gazte ekintzaile bat, zara? Bai, bai. Zuk zure kabuz, zure indarrez, ireki zenuen, zure ametsetako denda agentzia hori. Bai, ilusio egin neuken, eta, bueno, lanen neon, fraktura bat eukin hon, eta lana utzi honen, baina hasi nintzen proiektukin baidatzen, nola halko nunin, eta ja bendu alden, hasi nintzen lokala bilatzen, COVID baindik etzan ezer entzuten, hasi que, bueno, bilonun bat, Beasainen, jende asko hiltzen da, ala eta hola, eta alkila guin hon. Eta orduan hasi ginen prestatzen, launek, familik, pila lagundu ziaten, eta otsaiak 28 inaugurazio egin gendun. Bidaia agentzia, eta zure lan finkoa utzita? Eta gainera, ilusioarekin, ez? Aipatu duzu, lagunek lagundu zizuten lokala prestatzen, familia ere ondoan izan duzu, denon artean pixkat bultza eta aurrera ateratako proiektu bat, ez? Eta otsailaren 28an inaugurazioa, eta gero ze gertatu zen? Martxoak baten irikin hon, eta oso ondo hasi ginen, baino aste eta erdia, hasi izan jendea ja kantzelatzeko eskatzen, klaro, ja COVID oso gainen ikuste zen. Eta ja martxoak 14 itxi barreukin hon. Martxoak batean ireki eta 14an itxi. Eta gainera, ordurako bezero guztiek bueltan eskatuko zizuten. Osea, gelditu nintzen ezerbe. Eta momentu hori zaila izango zen zuretzat noski? Bai, positiboki pentsau non, eta nik enun uste hain luzteako jungo zanik kuarentena. Nik uste non, 2-3 aste hongo ginela etxen, da, bueno, buelta emango zitzaiola, asuntoi, baino ez. Azkenen 3 hilabete hon ginen etxen, berriz irikin hon, gogo gehiokin, eta ilusio gehiokin. Abuztuan ireki zenuen? Ez, maiatzen. Maiatzean. Eta, bueno, horre bai launek eta familik apoia ziaten, zati bidaiak eta hartu zizkiaten, eta hasi zan martxa hartzen berriz, eta ondo. Abuztu iritsi zan, eta berriz desastre bat izaten hasi zan, zatik juten itzen goizta txaleta inorretzan sartzen, osea, etzeon, ikuste zan inseguridade asko, zatik ez gendik egun nola hongo ginen oain, aurreagoko hartzeko bidai bat, eta desastre. Iraien ebai desastre kompleto, eta orduan ja erabaki hartu non iztea ofizina. Online segitzen dut, baino ezin zan mantendu alkilerra, argie, bai. Zuk etzen nuen itxi nahi, hala ere, zuk eutxe egin nahi zenion. Bai. Hombre, esperantza dauket hemendik urte batea, bia gauzako betzen dienen, berriz irikitzeko. Eta zure gurasoei esan zenienean itxi egin zenuela, edo itxi egingo zenuela, berriz ere, ze esan zizuten? Jo, kiston desilusio hartu zuen. Azkenen ikusi du berehala, hain pozik, hain gogokin, iten, benga eta ikustea azkenen, aitak esate ziten itxoiteko, aitak esperantza zeuken, eta amak esate zuten baiet, berena iste izango zala. Kostau zitzaiten, nik erabaki hartu eta behar esatea okerrena izan zen, gehiena tardaununa. Pentsatzen dugu malko batzuk ere izango zirela, batez ere, denon artean elkartasuna handia izan duzulako, ez? Hau aurrera ateratzeko.
Bai, bueno, enaiz pertsona bat nehar asko egiten dona gurasokin daola, así que saiatu naiz ez adierazten dauzketen sentimendu, porque azkenen baita nire ama alaba gaizki ikustek, edo nire aitai alaba gaizki ikustek, bueno. Ez, eta aparte, oso fuertea konsideratzen naiz, personalidade oso fuertea dauket, eta badakit, oain gaizki junda, baina horreago ondo jungo dela, seguro. Dena den esan duzu online ari zarela zerbitzua eskaintzen, zer moduz doa hori? Bueno, enpresa batzukin eta gola tarteka aukidet zehoze, eta oantxe bertan geldi dago, zatik ezin dugu ez da herritik atea. Baina, bueno, esperoet aurreago gauzak pixkan normaltzen juten dieneran, eukitzea puntxoi. Zuk uste duzu honek aurrera begira indarra emango dizula gainera, orain momentu txarrak pasatzen ari zara, baina behar bada datorren urtean edo tokatzen denean? Bai, nik uste gure kulturan oso barnerauta daola bidaiatzea, eta mundu guzti gustatzen zaigula bidaiatzea. Berdin do, 1 kilometroko viajea bali madare, gustau bitxe zaigu. Orduan, kultura hori ez da galduko. Maitane, hemen daukagu beste gazte ekintzaile bat, kasu hontan egia esan zorte txarra izan du. Bai, bueno, Ane, zorionak, benetan, eta naiz eta momentu hontan dena kontran ematen do jarri zaizula, zuk esan dezun bezala, orain behintzat online mantentzen zea eta deno daukagu gero honen ondoren bidaiatzeko gogo asko izango dugu, eta beste momentu bat etorriko da, naiz eta denda fisiko itxi, hemen kulturalki esango genduke, zerbait denda bat itxi edo negozio bat modu batera ondo ez bali mazaigu jun, daukagu hartuta frakaso edo zerbait txarra izango balitz bezala. Eta ez da zer pasatzen, 8.000 aldiz porrot egiteko aukera daukagu gizakiok, baina ematen du umei bakarra ikusten dizkiogula aukera hauek, eta behin 16 urtetatik aurrea, sakabo, ezin ditugu gauzak probatu edo geizki egin, eta gero berriro beste modu batera eraldatu. Orduan, jarraitu ez da ezer pasatzen, hau gertatu da, egoera zure gainetik zegoen, zuk ezin zendu hori kontrolatu, inundik inora, orduan, lasai etorriko dira momentu hobeak, eta jarraitu zure ideia horrei forma ematen, eta zorionak, ze benetan zaila izaten da askotan toaia botatzeko gogoa handia sartzen zaigu eta gehiago ekintzaileoi, baina benetan ideia potenteak daudenean, askotan uste dugu gauza geizki doazenean seinalea diala uzteko, eta askotan dia seinaleak aurrera jarraitzeko ona ondoren datorrelako. Orduan benetan aldezun moduan, Ane, jarraitu aurrera.